Albertania argitaletxeak aurkezten du Carlos Linaza Sororen Samuel eta Eslabo. Esataria Iñaki Beraetxe. Burdindegian. Burdindegiko jabea naiz. Bezeroak bere burua urkatzeko soka bat eskatu dit. Kasu hauetan erabiltzen den ohikoa jaulki diot. Nahi duzu biltzea? Galdetu diot adeitasunez. Ez, oraintxe erabili behar dut, mila esker. Irribarre egiten diogu elkarri. Zerbait esate aldera botatzen diot. Espleen? Ta edion bitae? Maite minen bat akaso? Ez jauna. Emazteak eta seme alabek oso maiten haute. Miretsi ere esango nuke. Zazpi dauzkat. Ilurreneko gaixotasunen bat orduan? Nik dakidala ez behintzat. Zezen bat bezala senago. 12 kilometro egiten ditut korrika egunero. Lanean arazoak jakina. Ezin duzu sendia aurrera atera. Izan ere asko zarete. Gastatu dezaketan dirua baino askoz gehiago irabazten dut. Asko. Nire enpresa izugarri ongi dabil, inoiz baino hobeto esango nuke. Izatearen arintasun jasan ezinak eskatzen zaitu, bizitza amaitzen ari dela ikusteak. Ez jainkoagatik, inoiz ez diot izan beldurrik eriotzari, bizitza badoala sentitzeari. Gainera zu multiorgasmikoa izango zara, noski? Bai, alaxe da jauna, nabaritu egiten zaitala? Aurpegian idatzia daramazu, ala hitzegin baledi. Izan ere horren beste perfekziok, azkenerako hile egiten du. Ikusten? Zuk ere nik bezalaxe pentsatzen duzu, eta horrek bere biziko poza ematen dit. 23 euro dira, mesedez jauna. Noski, gorde bueltak eta mila esker. Soroslea. Soroslea burdinazko aulki garai batean eserita dago, itzalkin gorriaren azpian. Eguerdi betea da, gogor jotzen du eguzkiak. Igerilekua jendez lepo dago. Soroslea, betaurreko beltzak jantzirik, lo gelditu da halako batean, ordu erdiz edo. Esnatu denean, igerilekua urik gabe topatu du, eta bertan, arnasarik hartu ezin da, hiltzoriko espasmotan bihurrituz, dozenaka gazte, heldu eta zahar. Sukalde oste. Sample complete. Ready to continue?